Guztion asmoa arratsalde alai eta on bat pasatzea da eta eskolako ohiturarekin jarraituz Euskal Herriko inauteriak ezagutzeko aukera bikaina izango dugu. Aurten bereziki Altsasukoak. Pertsonai ugari azalduko dira, baina guztien artean herrikoi eta ezagunenak momotxorrak ditugu. Ikusiko duzuen bezala, itxura beldurgarria dute, buruan adarrak eta gainean odolez zikindutako jantzia. Animalien larruek eta aurpegia estaltzen duten maskarek alde batetik gentilen garaia eta bestetik Euskal Herriko bizimodua animalien izan duten garrantzia simbolizatzen dute. Aurrera bosgarren mailako momotxorrak, dantza ikusgarri batekin!
Sorginek suaren inguruan egingo dute dantza. Aurrera 3 urtekoa! Hemen ditugu sorginak, espezie ugari omen da. Aurrera 4 urteko sorgin taldea.
izan dire laugarren mailakoak. Oso zaila egingo zaigu zeintzuk diren jakitea, gorputz osoa oihalez estalita baitara mate. Aurrera lehenengo eta bigarren mailak.
Laborariekin loturiko inauteria denez ezin dira falta nekazariak, eta hemen datoz euren tresnekin. Sutako hautsarekin lurra ongarritzen dute, eta produktuak erakusten dizkigute. Aurrera 3. maila.
da orain esan edo betiriko isilu badia. Libre etorriak zarete inor behartu gabe? Hala bada eta Elizaren aurrean eskuak elkartu eta zuen onarpena aitortu. Martin, onartzen amuzu katxaren txikitxo emaztetzat, eriotzak edo asereak ganandu arte? Bai. Katxaren txikitxo, onartzen amuzu Martin zenarentzat eriotzak edo beste gazteago batek ganandu arte? Bueno. Jainkoak lotu duena ez dezala gizakiak banandu. Senar eta emazte zarete, zoazte eta bizi biek elkarrekin batera. gurasoekin batera, aite eta ama pontekak izanik. Ikusi orain jaio berrien batailaren artezpena, laugarren mailako taldearen eskutan.
Anaiarrebo, hemen elkartu gara gaur, bataioaren sakramentuaren bidez. Jainkoaren sendian kide berri bati ongi etorri egiteko. Nor dugu aukeratu gaurkoan? Don Jerónimo, hau dugu gure gospodin. Sí, txusia! Jesus, zein zen pentsatu zue? Maria Dolores. Bai asmatu ere izenarekin. Bai, izena propos aukeratu dezuena. Aitaren, semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, nik bataiatzen zaitut Maria Dolores izenarekin. Baina, Don Jerónimo, gaurkoan pasatu nintzara. Ni ez naiz izan. Lasaitu da gure txikia, hemendik irtendakoan aldatu beharko dugu, ba. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak zuri jauna. Argazki aterako dugu. Txoritxoari begiratu, txoritxoa. 1, 2 eta 3. Aber, argazkia? Ez, argazkia gaizki dago, beste bat aterako dugu. 1, 2 eta 3. Aber, argazkia? Bai, orain ondo dago. Orain gozokia botako ditu.
duzue. Ondik pasa, eskerrik asko